Arratsaldeo, gaur bukatuko da. 2001 urteko elkarbizitza solasaldi sorta hau, eta Iruñeko, ez da, Iruñeko euskaran bukatuko ote den, gaur egongo Iruñeko euskaran seguro baietz, ez? Gure gaurko bi gonbidatuekin. Eta, izan diren solasaldi guzti hauetan entzun dugunaren arabera, ez dakiz ze puntura artio elkarbizitza, 2001 urte elkarbizitza regulin eta, ez? Askotan ez baita horrela izan, baina gaur begiratuko diogu historia horri guztiari euskararen betaurrekoekin. Eta begiratuko diogu euskararen historiari Iruñeko betaurrekoekin, ahal dugun heinean, ez? Erreferentzia batzuk egonen dira, igual Iruñekoak ez direnak, baina hori da gure asmoa. Eta gurekin ditugu horretarako, bi lagun, iruindarrak biak, eta gainera baintxe aipatzen nien, belaunaldi bat dago bien artean. Ematen ez duen arrentze, Kike beti oso gazte dago, Kike diez dulzurrun beti gazte, eta Ekaitz ere gazte dago, baina pertsona serio eta sobrioa da, eta beraz ematen du ez, baina 25 urte dago bien artean. Kike, 1962an sortu zen, Aldezarrean bertan, eta 65an 3 urterekin ja ikastola batean hasi zen, garai hartako ikastolan, ez? Horrela izendatu baldin bagenezakeen, ez dakit esaten ote zenioten ere, ikastola. Bai, gura ikastola zen Pozo Blanco karrikan, gerra ondoko lehenbiziko ikastola. Mikela Gaztesirekin. 82 aitzina, kazetaritzan aritua, batez ere prentsa idatzian eta irratian, Iruñeko Euskal Herria irratikoa hotsa izan da eta bada, betirako ziurraski. Eta gero ere Navarroi egunkariak kaleratzen zuen Nafarroa gaur eranskinean edo astean behin ateratzen zen hartan, ere ibiltzen zinen. Nafarkarian, argian, itzulpengintzan aritu da, profesionalki ere itzultzailea da. Diario Noticias egunkarian ikusiko duzue bere zutabetxoa euskaraz, astero. Zeberri aldizkarian, eta euskarari lotutako hainbat eta hainbat ekimenetan. Divulgazio lana egin izan du ere, batez ere begibista Iruñen eta Iruñerrian pausaturik, eta herri ohiturak, euskaltzaletasuna, euskara hori izan du beti jomuga eta aipagai, ez da. Azken aldi honetan Euskara Aleka izenburuko podcastan ere parte hartu du, bera da egiletako bat. Eta, Kike, ziurreski hemen zaudeten guztiok ezagutuko duzu modu batean alabertzean. Eta gero Ekaitz Santa Zilia daukagu, Ekaitz Santa Zilia zergatik etorri da? Besteak beste gaiteroa delako, baina ez bakarrik gaiteroa delako, zeot Iruñeko gaiteroetako bat da, eta horregatik ziurreski ere ezagutuko duzu, Egun batzutan, astebururen batzutan, igande goizetan igual ere esnatu zaituzte, baina gehiagotan Aldezarrean bizi baldin bazarete, baina horrezaz gain, bera Euskal Filologian lizentziaduna da, 87an sortu, horregatik erraten nun belaunaldia, 25 urteko aldea, bien artean. 2019an ja doktoretza ere egin zuen, beti ere hizkuntzalaritzaren arloan, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea da, eta bere ikerketa gai nagusia hain zuzen ere, eta bere lan gehienak garai arkaikoko euskara, Nafarroa garaiko euskararen lekukotasunak, eta horiek izaten dira, ez? Justu joan den ostiralean Lizoainen ibili zen 19. mendeko, igual gero azalduko da afera, baina azaldutako euskarazko sermoi batzuei buruz hitzaldi bat ematen. Gaur hegazkinez etorrika korrika presaka Madrileti, beraz Lizoain, Madrid, Iruña, dabil. Eta euskaltzain urgazlea da. Ekaitz. Eskerrik asko bioi, etortzeagatik. Eta, nik horrelako solasaldietan egin izan dugun bezala, mahai gainean edo ari batzuk botako dizkizuet, gehienetan saiatuko naiz ere irudi batzuen laguntzaz, iradokitzaileak izanen direlakoan, eta gero gustatzen ez baldin bazaizue, kasurik ezain eta zuek zuenera, baina saiatuko gara, tabernatxo batean, kafetxo baten inguruan ibiliko bagina bezala. Ez gehiago eta ez gutxiago, baina ez hola itzaldi baizik eta solasaldian aritzen, ez? Eta gogoratu behar dizuet ere, inork ezer mai gaineratu nahi baldin badu, galderaren bat, iruzkinen bat, mesedez WhatsAppez eta telefono horretara. Eta nik hemen jasoko dut, ikusiko dut, eta filtro pixka jarriko diot igual, baina bertzenaz, mai gaineratuko dut.
Hori eginda, erabili nahi izan du aurreko gunean ere erabili genuen alako diapositiba bat, eta aipatu behar dut hau lan publiko bat da, Iruñeko historiari buruz, Euskararen historia Iruñean, alako denbora lerro bat egin zen, Goia Joakin Gorrotxategi, Patxi Salaberri, Bello Montean eta Juan Maderagaren laguntza, zokerrez baldin manago garai hartan ere pasan izun, kopiaren bat, gainbegira da eman ziezaion ere ekaitzek, baina horrela egin zen Iruñeko udalaren dako lan batean, eta horregatik iruditu zait adierazgarria erabili dezakegula ikusteko zein izan den Iruñeko hizkuntzen historia. Tarteka, gogoratuko dugu diapositiba hau. Ze, ikusten dut euskara gorriz dago, eta urdinez, latina eta geroko erromantzeak. Eta, aditu horiek adierazi zuten. Eztabaidagarria izanen da, seguro. Baina, nolabaiteko zigilua badu. Eta, edo zeinek hartu dezake referentziatzat, edo zein galdera egiteko. Duela 5 urte behar bada ez, baina duela 4 urtetik aitzina, noski, Iruña zitze egiterakoan, eta Iruñerriaz. Azken finean, baten batek aipatzen du ez, ze puntura artio ezote zen Iruña baino hiriburuago duela 2001 urte Irulegi gaur egungo Iruña baino, batek daki. Baina hau aipatu behar dugu. Orduan lehenengo aria, bertzenaz arraroa litzateke, Irulegiko esku aipatuko ez bagenu, eta nik ez dizuet eskatuko zer erraten ote duen esan diezagu zuen, baina bai ze puntura artio aintzat hartu ote dezakegun hau ustez, hipotesi gisa, garai hartako protoeuskararen adierazgarri gisa, ala ez, horri buruzko zuen hausnarketa besterik ez. Iritzia, besterik ez baldin badare. Ekaitz? Bueno, ongi eitzen dazta. Eskerrik asko lehenik eta ben gonbidatzagatik, Iruñeko udalari, nire solaskide apartei. Eta, lehenbiziko argazkia oso potentea, nola ez? Baina ez da euskararen hasiera ere. Hau argazki bat da, garai batekoa. Eta hizkuntza guztiak bezala euskarare lehenagotik dator. Hemen arrasto dokumental bat dugu, pieza bat, bikaina, zentzu askotan, bikaina, euskarriagatik, erakutsi digu Irulegin idatzi egiten zela, ez da idazketa sistema bat sortzen pieza bakarra idazteko, beraz, pieza honek irauli egin du hizkuntzen historiaz dakiguna, hori garbi esan behar da. Pieza bikaina da zentzu horretan. Ea gehiago agertzen zaizkigun, bilatu egin behar da, finantzatu behar da ikerketa, eta gainera oso ongi industutako pieza hori ere esan behar da. Izan ziren dakizuen bezala, Iruña beleian alako kontu eztabaidagarriagoak, hau arkeologikoki impekablea den pieza bat, hori garbi esan behar da. Beraz, izugarrizko aurkikuntza da. Grafia sistema bat, gurera moldatua, iberiratik gurera moldatua, euskarri berezi batean, eta momentuz bakarra. Nik uste honekin badugula lana, hizkuntzalariok, ez dakit, mendeetarako. Aipatu duzu belaunaldien arteko diferentzia, kikek ez du ikusiko, segurazki, pieza horren analisia, baina... Arkeologiak... Alkateak dio baietz, alkateak dio, berak ikusiko dula. Ditu, eta azken 15 urte honetan atera diren gauzak ikaragarriak dira, ez? Bai garai hartan, lehenago, eta gero Nafarroako artxibo nagusian ere bai, zer ez dagoen Nafarroako artxibo nagusian. 80 hamarkadan ere, Arangurengo brontzea hor dago, esan nahi dut Zaragozako museoan omen, eta antzeko zerbait dauka, ez? Eta inguru bertsuan antzemana. Nik imaginatzen dut, erraten denean, ez? Etorri ziren erromatarrak, eta ze etorri ziren, Erromako familia guztiak ona, etorri zen armada, hartu zuten Ebro, gero Arga, eta iritsi ziren ona, eta talka bat sortu zen. Baina garai hartan, edo gero erromatarren garaian, zergatik, zer gertatu zen Europa mendebaldean, hizkuntza gehienak desagerrarazteko, eta hemen inguru hurbil zabal honetan zegoen hizkuntza horrek irauteko Mitxelena zenak erraten zuen. Bai, ari gara eta nundiko datorren euskara eta beste, baina zergatik iraundu, zergatik iraundu. Justu, esaldi hori xebera entzun diodan azkena Joakin Gorrotxategi izan da, grabazio batean, baina esaldi hori xebera Mitxelenak ere botasun, ez? Bai, hori da, misteriorik handiena hori da, bai? Eta zoritxarrez, holako Irulegiko esku gehiago behar ditugu jakiteko menagerien hizkuntza honek ze lotura duen gaur egungo euskara historikoarekin, ea familia txiki bat ote zen, ea hizkuntza gehiago ziren, ea hau familiaetako kide bat den, urrun gaude oraindik hori esatetik aurkikuntza gehiago behar ditugu. Andelo ere hor dago. Hori da, beste Andeloko inskribua ere hor dago.
bai, gizarte, bueno, idazten zuen gizarte bat dela, nik uste frogatutzat eman dezakegula, eta orain bai ikusi behar, ez pentsazazue Egiptoz esate baterako zenbat, edo ze gutxi dakigun, eta zenbat idatzi zuten, ez da? Zenbat hieroglifiko ditugu kilometroak, ez? Hemen, bueno, euskararen historia guztia 3 lerrorekin konpondu nahi dugu. Bueno, saiatu behar dugu darik gabe kaskagorrak gara. Por cierto, sorioneko asko aipatzen da, niri asko gustatzen zait eraukon, amaierako hitza. Askoz ere, ez? Ez dakit. Ni iradokitzaileago iruditzen zait, baina bueno, besterik gabe, Bai. Besterik gabe. Eta, gau, bide batez, ahaidetasuna aipatu duzu, eta baten batek ere, ahaidetasuna aipatu du, hain zuzen ere, garai hartako bertze hizkuntza batekin. Eta hauek dira, Katalunia aldetik eta hor agertzen den argazkia da dolia batena, ez? Eta dolia horretan, zerraten du, 20. Hor idatzita omen dago, 20. Eta, gau, handik zenbait ikerle garratu dute, ze kasualidadea, ez? Zenbaki hauek guztiak, eta ekaitzen azalpen baten beharrean nago, ni? Bueno, hau nitze honen gara diot nit. Hau problema bat da. Beste problema bat gehiago. Bai? Ilurogiko eskuak gauzak argitu baino ilundu ditu, eta hori zientziaren parte da. Bai? Eta hau ere bai, evidentea da, iberierazko hitz hauen, ustez zenbakiak diren, ustez, hori ere esan behar da, dakizuen bezala iberiera ulertzen ez dugun hizkuntza bat da, eta hizkuntzalaritza konparatuan, ezinbestekoa da, konparatzen ari garen bi hizkuntzak ulertzea. Ezinbestean, bai? Eta gainera gogoratu, ez ditugula azaleko antzekotasunak bilatu behar. Baizik eta diferentziak behin eta berriz errepikatzen direnak. Hau da, imaginazazue, irur dugu hor, gure euskara historikoan erredinen ere bai, irur dugu idatzita 19. mendean, baina euskaraz atxe bat du hasieran. Bai? Orduan, emaizkidazu 200 hitz iberieraz, atxerik gabeak hau bezala, euskaraz atxe dutenak. Hori da korrespondentzia sistematiko bat, diferentzia sistematiko bat. Ez azalez edo itxuraz antzekoa den zerbait. Bai? Eta gainera, bi kasutan esan nahi berbera duten hitzak. Bai? Eta urrun gaude oraindik iberierarekin hori egin ahal izatetik. Alegia, iberiera eta euskara hizkuntza ahaideak dira, ez dakit, baliteke. Ni ezezko borobilen aldeko. Oso harritzekoa litzateke, garai bertsuan, lurralde bertsuan edo gutxienez, auzokide izan ziteken lurralde batean baldin bat. Zeuden, ez dionik, Kontaktuare egon zen, hori da. Hau da, hizkuntzak, badakizue, ez dira geneetan bidaiatzen duten elementuak, jende elean hitza ere izan entzen orduan, zergatik ez, orain dugun bezala, bai? Eta hizkuntzak transmititu egiten dira, ikasi, abandonatu, nahastu, iberiera, dakizuen bezala merkataritza hizkuntza izan zen, hauek benetan zenbakiak baldin badira, bueno, hor dugu merkataritzarentzako elementu ezinbestekoa, bai? Eta hemen problema da, hau benetan zenbakiak baldin badira, eta gaur egungo euskara historikoaren zenbakiekiko antzekotasuna horren besteko baldin bada, zergatik soilik zenbakietan. Bai. Zergatik ez ditugu ulertzen euskararen bidez, iberierazko, gainerako, inskribizio guztiak. Eta gainera, batzutan esaten dugu euskara eta iberiera konparatzen ari garela, baina hori gezurra da. Konparatzen ari garena da, bi hizkuntza oso metodo diferentearekin. Iberieraz zer dugu? 100 inskripzio, beraz testuak, mordo bat, ulertzen ez ditugunak. Euskaraz zer dugu? Zuzen ere kontrakoa. Ez dugu testurik, baina bizirik dagoen hizkuntza bat dugu. Metodologikoki ere diferentea da. Iberistek zer egiten dute honekin? Bere datu basean sartu, 300 eskuaren testua sartu, eta esan, bueno, gure inskripzio iberikoen datu base hontan, ez dago ezer 300koa bezalakoa. Punto. Hori da bereien ondorioa. Bai? Gure bidea euskararen bidetik diferente da. Guk abiatu behar dugu euskara historikotik, testu zaharretatik, baina ez dugu ezer duela 2001 urtekoa. Hor hori ere esan behar da, bai? Ez gara bi hizkuntza konparatzen ari, baizik eta bi metodologia diferente. Bai? Ez mereziko luke ziur aski gehiago aritzea, baina historia guztia daukagu aitzinetik, Beraz, aitzina eginen dugu, eta aria zuri botako dizut orain Kike, honekin. Zer aipatu... Bueno, arkeologiaren bidez ere azkene urteotan agertzen ari diren gauza berriak, ezta? Honen antzekoak eta Estelerrian, beste zenbait tokitan eta agertu izan dira, eta nik entzun nion hizkuntzalari bati hori izan daitekela euskara historikoaren, euskara historikoa, ez proto-euskara edo aintzinak, hori da euskara horrekin historian sartzen dela. Ez dakitolako zerbait, erran zuen, ez da? Bueno, hori dago.
Baina erromatarren garaia denez, berriz ere diot, duela gutxi arte eta oso zaliak izan gara, zergatik iraundu garai hartako hizkuntzak. Garai hartako jendea, egonen zelako bere zokomokoetan sartuta, ez zuelako izan inolako harremanik kanpoko jendearekin, baina hemen erromatarrak etorri ziren, beren agintea ezarri zuten, eta beren kultura ezarri zuten, beren hizkuntza ezarri zuten, eta euskarak, edo garai hartako hizkuntza horrek, 11 gauza hartu zituen latinetik, eta behar bada horri esker egin zuen ere aintzinera, auskalo, ezta? Adituren batek erraten du, berez lehenago zegoena, etzela euskara izanen da sagertu zela, eta hau baizela euskararen lehenengo abantzadilla bezalako bat, ez? Baina erratu ez, garai, bizi ziren baina beren ibarretan, hor zeuden inolako harremanik izan gabe jendearekin, bila hau, pasabide bazen. Hemen etzen jendea pasatuko Pirineo handietatik, edo Katalunia aldetik, edo hemendik, eta herri guziak pasatu ziren. Ez da, baina pasatu edo gelditu, baina euskarak latinarekin sekulako nola erraten da orain, elkarreragina, ez da, lotura izan zuen, eta makina bat gauzartu zituen, eta aintzinera egin zuen. Horkik ez, oso gozain interesgarri aipatu duzu, ez dugunean daturik, ez kanpo historiari buruz, ez barne bilakaerari buruz, oso interesgarria da, munduko hizkuntzetan zer pasatzen den ikustea, bai? Hizkuntza naturaletan zer pasatzen den ikustea. Eta, ikusi da, hainbat komunitatetan, ez duzen ere, eleaniztasunak salbatu ditula tokian tokiko hizkuntzak. Hau da, orduko euskarari, edo isa, deitu diezaiogun nahi duzuen bezala, hizkuntza horrek bere erabilera esparrua gorde izana, eta bestelako erabilera esparru batzuetarako latina sartu izana. Bai? Normalean, komunitate batek hizkuntza txiki bati eusten dionean alor guztietarako hizkuntza handiak jan egiten du. Beraz, gorde zituen seguraski, beste hizkuntza askotan erakutsi den bezala, eta ez duela 2000 urte, azken egun urtetan ere bai, nola eusten dio hizkuntzak ez gizartea bera zoko moekoetan dagoelako, ezik eta hizkuntza berak eutsi diolako etxeko hizkuntza izateari, edo herriko hizkuntza izateari, eta bestelako zereginetarako ikasiko zuten akaso, latina, ni eleaniztasunaren kontzeptu hori uste dute importantea dela. Galdetu nahi dizuet, ongi entzuten da, igual mikrofona pixka bat urrutiago jarrita hobentzuna litzateke. Diotze, batzutan, lanatzean egon izan beste egun batzutan, abisatu bertzen, ez baduzue ongi aditzen edo nekagarria baldin bada, atzetik esan eta mugituko dugu distantzia. Eta gero ez dakiz egundura hartio, bigarren mende edo lehenengo mendea herri behar nun, igual arantzadikoren bat nabile mendik, eta igual lehenengo mendea eta trompatu naiz eta bigarren nahi herri dut. Eta gero, garai batean erraten zen ez, erromatarrek edo haien kultura Iruñeraino. Hortikan goiti, deus gutxi. Badago galtzadarri bat, ez haiek egina, haiek egin arazia, pentsatzen dut. Eta gero emendikan gora ere makina bat tokitan badaude, garai hartako arrastuak, ez da? Hau bera ez? Hau agertu zenean, ez zen irulegiko eskua, beste larrae bat gehiago. Ez? Nun? Nafarroako ustez eremu euskaldunean, iparraldean, ez? Orain arte, hortik kanpo agertu dira horrelako gauzak, orain badugu bat, gune-gunean, ez da? Eta duela gutxi, garai honetako, da pixka beranduxiago, Zaragozako Aragoiko bortzirietan, Zinkobilas de Aragonen, izugarrizko, kantitatea, bai izenak, jaingoiko izenak eta pertsona izenak euskal jatorrikoak ere agertu dira. Baina, gehiago dira, ez? Gehiago dira, eta ja ez da horren bertzeko aldea, igual Garona garaia eta gure inguru hau, eta gero eta zailtasun handiagoa daude esateko, ez, Garona garaitik besterik etzan etorri. Hori ere, aipatu beharra dago, arkeologia, berritxarraken abestiari esan nahi aldatuz, denbora da gure poligrafo bakarra, eta badirudi azken aldi honetan arkeologia dela gure poligrafo bakarra. Tira, 5., 7. mendean, ja erromatartze garaia, beheruntz eta bisigodoak eta baskoiak Iruñan, zer esan dezakegu Iruñan hizkuntzei buruz bisigodoak etortzen direnean? Hortik entzun dut, barkatu, eta da butat, baina egiazko bat, erronkariar batek errandu bisigodoak euskaraz mintzo zirela, eta hori argitu beharko dugu. Nik ez dakit, errateko. Ez, erren nahi dut, bisigodoak. Egon ziren, ez, Iruña hartu zuten, ez, hemen bai, edo menperatu zuten, ez dakit, pentsatzen du latinez mintzatuko zirela haiek, edo nola ez, eta
hemen harremana nolakoa izanen zen? Ez dut uste haien mintzbagi latinez mintzatzen ziren, ez? Bisigodoak zer egiten zuten Hizkuntza gotiko batean hasieran. Hasieran, bai, baina gero, eramatea erromatartuak, ez da? Edo euskaraz gero xago, ere? Hemen Euskaraz, ziren, behar bada abertzenaz. batzuk, hemen ikasiko zuten behar bada. Bueno, zaila da, bereziki mende horietan, hor bada mende ilunak edo, mende horiek, ez? Ilunagoak akaso irulegiko garaia baino orain. Bai? Orduan, ari gara sakonagoetan sartzen oraindik ere, badakizue Mitxelenak esaten zuen, gaur egungo euskalkiak ere ez zitezkela oso zaharrak izan, bestela erabateko hizkuntza diferenteak izango liratekela, ez? Beraz, berak pentsatzen zuen garai honetan nolabait ere, orduko euskaldunak batu egin zirela, eta hizkuntza batuago zegoela, eta ordutik aurrera hasi zela pixkate dialektalizazio edo banatze prozesu hori alegia gaur egungo euskalkik ez dituztela 3.000 urte. Bai? Beraz, hizkuntzaren alderditik behintzat, ematen du hizkuntza batuago zegoela orduan, ez da ez dugun evidentziarik. Bai? Gero, horrek bat egin behar du jakina historialariek diotenarekin. Bai? Gizarteak zer egin zuen, hizkuntzaren alderditik behintzat ematen du batasun moduko egontzela, eta gero hortik abiatu zela gaur egungo dialektalizazio iaia erabatekoraino ailegatu arte. Bueno, Euskara batu zaharra ere, erabiltzen da kontzeptu hori. Bai, horra aipatu zen hemen oker espaldin banago, solasaldian Mikel del Pozoren tesia garai honi buruz, gero Peio Monteanok ere kaleratu duen liburua horren inguruan, eta tesian oinarrituta, eta, bueno, hizkuntzari buruz ez da gauza hundirik erraten, nekez, ez da? Baina hori da, beraz, garai honetan gaude berriro ere, oraindik ere, eta bagoaz 8. 10. mendeak, Iruña dago Omeiatarren eta Frankoen artean, nolabait, ez da? Bueno, hor bada historio txipi bat, bino historio txipiek egiten dute historia handia. Hor Abderraman Hirugarrenak ekarri zuen berarekin kronista bat, eta kronista horrek arabieraz idatzitakoa. Uste dut 10. mendearen akaberan etorri zirela armada altsuarekin Iruña zanpatzeko asmoz, eta bi gauza errantzituen Iruñari buruz. Eta zu etortzen baldin bazara armada handi altsuarekin, eta parean baldin badituzu etxaiak, jotzen duzu etxaia mespretxatzera, ez? Bi gauza errantzituen, hor mendien artean agertu zen Iruña, pobreak dira, laporretatik bizi dira, eta albaskila izeneko hizkuntza bat hitz egiten dute gehienek, eta horregatikan ez zaie deus ere ulertzen. Hori dago arabieraz, Abderraman Hirugarrenaren kronista horrek idatzia. Bi gauza horiek gero topiko xamar bihurtu ziren, hortikane aurrera, ezta? Baina horrean uste dut gauza garrantzitsua dela, ezta? Horrek garrantzitsua, gehienek, ez dene bilo gehienek bai, eta gero ja hizkuntzari buruz beste gauza bat erantzi zioten, arraroa, ezta? Arraroa eta gero beste batzuek ere esan zutena, bueno, batzuek basa, zakurren hizkuntza eta beste, ezta? Hori da. Hori gero aterako dugu baten bat, bai. Zer, aipatzeko? Bai, ez dugu beste daturik. Albaskila dioen kitab al-raud olako zerbait da liburu horren izena, eta hor ageri da testigantza bakarra. Hor galdera pixkat lehen gora bueltatuta edo ardatz kronologiko hortara itzulita, noiz has gaitezken euskara terminoa erabiltzen, hemen egiten zen hizkuntza horretarako, beraiek albaskila erabiltzen dute, ematen du ordurako, bueno, alegia, ze ezaugarri behar ditu hizkuntzak horri euskara deitzeko, bai? Nire ustez adibidez, latinaren eraginaren aurreko hizkuntzari ez dakioke euskara deitu, zuk zeuk esan duzun bezala izugarrizko eragina izan zuelako latinak hizkuntzan, ezta? Orduan, bueno, hor, askotan aipatu dut, ez du balio ardatz horretan hizkuntza horri beti ere euskara deitzea, bai? Eta aldiz, gaztelanari, duela 2000 urteko gaztelanari latina deitzea. Hori trampa terminologiko txiki bat, ezta? Hizkuntza guztiak bilakatzen dira, eta, bueno, hizkuntzalariok zer egiten dugu, etengabe aldatzen ari den hizkuntza horri mozketak egin. Eta mozketa arbitrarioak, hizkuntzalari batzuek erabakitzen dute hemen aldaketa sakona gertatu dela, eta orduan beste modu batera ditu behar diogula hizkuntza. Batzutan ere, akitaniera eta baskoiak, akitanoak eta baskoiak eta ze puntu hartzio. Hori, etiketa kontu bat, hizkuntzak ez dira hola bote prontoan aldatzen, ez da bapatean ume bat sortzen, eta horrek beste hizkuntza bat egiten du, ez da. Hori, etengabeko aldaketa eta hizkuntzalariek dituzten datuekin,
muga horiek zehazten dituzte, eta, bueno, gaur egungo euskara hori noiz jaiotzen da, ez da? Latinaren eraginaren ondorioz izan daiteke, ezinbestean, mugarri bat. Nik ala uste dut. Ados. Nola nahi ere, albaskilla, baskerroa eta baskoiak, hor bask eta barskunez, ere badaukagu, erro hori bera bai mantentzen dela, erromatarrak baino lehen, erromatarrekin, eta erromatarren ondotik. Bask bai mantentzen dela. Ados. 10. mendea, itxoin, lehen, ez dugu aipatu, baina gogoan izan behar dugu, hemen sortzen dela Iruñeko erresuma, Iruñan gauden ez aipatu beharko dugula, ez, garai honetan, sortzen dela Iruñeko erresuma, eta egile batzuk zuk izan dio erranduzunaren hildotik, ez, eta zuk bai, ere bai, Euskararen batasuna dela eta, hein handi batean, edo, baten batek behintzat, aipatu du, hain zuzen ere egiturak eta juridiko-politiko horren araberako babespean batasuna eta gero disgregazioaren ondorioz etor daitekela, ez? Koldo Zuazoeto sote zen hori erraten zuena, ez da? Baina... Bai, hizkuntzak jendeak eramaten ditu. Ez askotan pixkat, batez ere erromantizismotik ona hizkuntzei arima itortu diegu eta hizkuntzaren arimaz mintzatzen gara, baina hizkuntza hiztunek egiten dute. Eta ezinbestean gizarte horren gora berek eragiten dute hizkuntzan, ez hori ala da. Bueno, guazen 20. mendera, hor badukagu beste referente, horitzen eiz ikastolan txikitan eraman gintuztela, hau ikustera, Susoko monastegira, hemen baten bat ere horreituko da. Bai, ni ere eraman induten, txiki xamarra ginela, eta joan ginen duela 2 urte, eta gidari ezberdinak ziren, baina gauza bera arrantzuten. Hau hemen, Errioxan da, bino kanpoko batek, Nafarroko batek idatzi, hemengo batek ez. Eta hori oso nabarmena izan zen batez ere duela 2 urteko bisitaldian, ez? Argi utzi nahian ez, kanpoko batek idatzia, kanpoko esku batek eta arrantzuen, Nafarroko batek, ez da? Baina Errioxan sortzez euskaldurik mesedez alakorik ez da? Oso tatuaje polita da bidena bar, ez da? Izioki dugu eta guek aiotu ez du oso polita ez da. Bai, Nafarra delako argudioen artean dugu erabiltzen duela. Dakizuen bezala, Gipuzkoarrek dugu, Bizkaian eta Meskoan ere bai, bidena bar, Araban, beraz. Eta dugu, ez da? Claro, hori berriz ere, noiz? 18. mendetik onatako euskaran. Auskalo, dugu hori noraino ailegatzen zen 10. mendean. Hau da, honek ez du baitez bada frogatzen hori euskara Nafarra denik. Bai? Dugu hori, dudarik gabe, deugu batetik heldu da, eta Araban hori izugarrizko nasketa dugu 16. mendean ere, deugu, dugu, lazarrak denak erabiltzen ditu. Orduan, Don Emiliagan zer erabiltzen ote zen? Akaso dugu. Bai? Hau da, argi utzi behar da hori ez dela argudio esan dezagun borobila hori euskara Nafarra dela erakusteko. Beste ari bat honen inguruan eta pixka bat 1000 urteko aldea konparatzeagatik, ez? Gaur egungo Nafarroa, alegia, bai. Bai, Nafarra garaia, bai. Aipatu nahi nuen, zenbat ezote diren ibili, eta igual guaurek ere saiatu gara etxean alako txoko batean, irulogiko eskuak dioena itzultzen nolabait, ezta? Baina duela 1000 urteko idazki hau, izioki dugu, guek aiutu ez dugu, oraindik ere ez dakigu zer erran nahi duen, eta uste dugu duela 2000 urteko zerbait, eginen dugula behalaxe, ez? Ezagut, 1000 eta 1000 gehiago, ez? Glosak dira, alegia, ez? Testu nagusia hobeki ulertzeko norbaitek alboan idatzitako ohartxoak. Beraz, guazen testu nagusira latinez dago, ulertzeko zer demontre nahi duten. Hala ere, ez dakigu zer demontre glosatzen ari diren glosa hauek. Aiutu horrek latinetiko mailegu ematen du, tu hori agertzen delako besteak beste, dakizuen bezala euskalitz zaharrek idut ez da, etorri, ikusi, eta tu hori latinetik hartu genuen. Eta guek, konforme, izioki hori, izio piztu, baina ez dugu olakorik aurkitzen gero testu nagusian, orduan, iluna, xamarra dira. 10. mendetik 12. eragoaz, bertze ohiko erreferente bat, ezta? Eta hemen, behar bada hemengo denek jakin badakizue, baina zenbat alditan, nik uste dut, astean behin, Nafarroa garaiko egunkariren batean, azaltzen dela artikuluren bat, lingua navarrorum esaten modu batean ala bestean, ez? Ziurraski da, espresio erabilinetako bat, euskarari buruz, eta beti jende gehienak esaten du, bai, antxo 6. jakitunak,
esaten zuen horrela, eta egiten zuen horrela, eta, bueno, beraz, badakigu, Goñi Gaztanbide katedraleko artxiboan aurkitutako prozesu judizial baten baitako testu bat dela, eta horrela idatzi zuela, latinez idazten zuen eskribau hark. Eta eskribau hark erabiltzen zituen pertsona izenak zirenak, euskal jatorrik nabarmenekoak, eta gero, etzekizkien latinezko hitzak, barraten zu, nafarrek dioten bezala, unei maizter, ez? Eta buruzagi, eta jazta. Eta oso argiak dira hitz horiek, ez? Erran nahi dut irakurtzen dituzu, eta erraten duzu, hori gaur egungo euskara da. Hau gaza importante bat, termino juridikoak dira. Alegia, ez zuen euskaraz eman seguraski etzekielako hori buruzagi nola esaten zen latinez, baizik eta hemengo jende guztiak bazekielako juridikoki zertzen buruzagi bat. Itxoin, beti pentsatu izan dut hain zuzen ere, hori eskribauak idatzi zuela buruzagi, etzekielako buruzagi bazekien zertzen, baina buruzagi nola erranen dut latinez. Nik susmoa dut batez ere etxaiauna talako gauzak agertzen direnean, Bai. Etxaiauna etzen etxe baten jabea, baizik eta Kargu horrek bat. berarekin zekarren ondorio juridikoa, bai, bozkatzeko eskubidea, bai, nik Ados. seguro nago hauek euskaraz eman da, bazekitela denek zer buruzari ziren zehatz mehatz. Hoiek latinera itzulita akaso ezain beste. Susmoa da, hipotesia da, baina Beraz, zehatzagoa zela euskara latina bera baino. jakina. Ez du juridiko batean. Jakina. Bai. Pentsatu behar dugu, garai honetan, hizkuntza idatzien prestigioa ez dela horren besterainokoa. Bai, hori gero torriko da masegarmentik aurrera. Eta jakina, euskaraz ari baldin baziren, kontu juridiko ez ere euskaraz ariko ziren, bai? Eta nik uste dut, halako kasuetan oso garbi zutela zertzen una maizter bat. Etzen besterik gabe unaien maizterra, baizik eta horrek berekin zekarren lana, egin beharrak, Eskuduntza, kompetentziak. hori da, nik ala uste dut. Eta oso gauza politia dira izenak. Erdi Aroan, horik ere ongi daki, batez ere pertsona eta leku izenak ditugu. Eta hauek lotzen gaituzte Akitanirarekin. Akitanerazko inskripzioietan, bigarren, hirugarren, laugarren mendetan ere ageri diren izenak, gehienak, edo batzuk behintzat animalia izenak direlako. Horren esan izan da, hor kontinun bat ere badugula, ez? Erdi Aroan ageri diren antroponimo askok ere animalia egiten dietelako referentzia. Bai, bada ez pertsona izen bat, zaldi izen bat, arraspolita agoitzen, 1024koa, arras zaldi edarra omen zen eta Nafarroko erregina batek nahi zuen, eta Otsaburu, ezta? Otsaburu izenekoa eta hori dokumentu batean ageri da, idatzita 1024koa. Otsaburu izena ez dute du Benito Lertxundi gehipatzen Altabirkarko kantuan edo ze horretan, Otsaburu, ez dakit. Bueno, burura etorri zait. Beste referente baten bila goaz, hala ere, testu honekin, egon dira aditu batzuk erran ez, honen ondorioz ezin dela ondorioztatu Nafarren hizkuntza euskara zenik. Batzuk erraten dute, ez, erromantzea zari zirela. Baina, en fin, oso agerikoa da, ez? Hor eztabaida izan da, Nafarroan oraino ailegatzen zen. Hortik jo dute gero, evidentea baita hau euskara dela. Bai. Biden amar, ez da Nafarroko forua hori ere esan izan da, hauek Aralarko pergaminoak dira, eta uste dut, okerezpanago, kopia bat baino gehiago ere badagoela, enago seguro. Aha. Beste ohiko erreferente bat, Aimerik Piko, Codex Calistinusean hartuta dagoen zera, ezta? Eta nola, bertan, bueno, ez dut hemen testu guztia jarri, baina deskribatzen du garai hartako gizartea. Bueno, ez dakit zer eginen zioten gizon honi, denetarik egin zioten. Baina ederrak idatzi zituen latinez, eta bueno, gauza on bat idatzi zuen, hiztegitxo hori ekarri zuen, baina gero honek erran zuen, euskara edo hauek hitz egiten duten hizkerak iduri duela zakurren zaunka, ezta? Eta alakoak, janzkerari buruz eta bestelako gauzari buruz xietasunak emateaz gain. Nik uste dut arras importantea dela, ezta? Hori etorri zen gizon hau, eta esan zuen, bueno, Nafarrek, hau erabiltzen, hizkuntza erabiltzen zutela, eta hiztegitxo hau ekarri zuela. Kronistek ez gaituzte sekula maite izan. Ez dakiz zergatik. Fite pasatu ziren hemendik, eta bai kronika gehienak alakoak dira, ez da ikusi dugu balunarena ere, eta hemen ere gauza bera. Bago kontu linguistiko kurioso bat, agian oharkabean pasatu zaizuena, eta, bueno, dakizuen bezala euskaraz erabiltzen dugu artikulua, ez da A hori, etxe, A, liburua, hori Erdi Aroan sortutako zerbait da, gaztelaniarekin batera, ez da, latinak ez du, eta hil eta alako latineko erakusletatik sortu zen gero gaztelaniaz, el,
libro, ezta? Eta garai bertsuan euskarak gauza bera egin zuen. Akitaniako inskripzioetan ez dago artikulurik, bereiakoetan bai, erabat gramatikalizatuta, erabat itxasita, baina hemen ere ikusten duzu saltsa dago artikuluarekin. Hemen, fijatzen lehen bazarete, urtzia horrek artikulua du. Erabat gauza definitua da, bai? Bat eta bakarra. Baina batez ere generikoak diren gauzekin, alegia, aragia, ez aragi bat, baizik eta aragia oroar, garia oroar, horietan ez da artikulurik ageri. Urik ageri da eta ez ura, bai? Dakigun bezala artikulua lehenbizi gramatikalizatu zen edo sortu zen zenbatzen aldiren gauzekin. Hemen, oraindik, zenbakaitzak diren izenek ez dute artikulurik. Bitxitasun bat, besterik gabe. Ni guaintxe ikasi dut, zoragarri. Bai. Hemen aipatu behar da, gainera, garai hartan eta Nafarroa garaiti begiratuta eta euskarari dagokionez interesgarria da ere, nola honek hitz egiten duen Araba eta Bizkaiko nafarrek ere egiten zituztela sexua zari da kasu horretan, beste zea parrafotxo batean, baina bueno, lizunkeri berberak egiten zituztela Nafarroa garaian, Araban eta Bizkaiko nafar guztiek. Holaxe erraten baitu. 13. mendean bertze hizkuntza bat dator, beste hizkuntz bat dator ere. Oksitaniera, xanpaindarrak etortzen dira, Antxo Azkarra 7. tuteran hiltzen da, eta, bueno, xanpaindarrak datoz, teobaldotarrak, ezta? Eta gerora Oksitaniera, ekartzen dute jende haunitz Oksitaniatik, eta Donesaturdi auzoan, edo Jaun Donesaturdi auzoan, eta San Nikolasera. Nabarreria zegoen eta Nafarroako erreginek ekarri arazi zuten jendea, familiak, ez ziren frantsesez mintzo, noski, Oksitanieraz edo asko, izo beharnesa eta olakoaz, ez. Eta haiek beren hizkuntza ekarri zuten. Erregarreinek sari ederrak eman zizkieten ona etortzeko, eta eraiki zuten auzo edo burgu berri hau, ezta. Pentsatzekoa da, beren hizkuntza, beren ohiturak eta beren santuak ekarriko zituztela, eta halaxe gertatu zen, baina gero aipatuko dugu. Niretzat garrantzitsuela da, haien hizkuntza itzali zenean, gero, hainbat belaunaldi garota, euskara naturaltasun osoz zabaldu zela hemengo karriketara, ezta. Orain lehenago erraten zen, bai, erdiaroko Iruña hau, Nabarreria bat, hau beste bat, gero San Nikolas, eta artean zeuden arresiak ere hizkuntzen dako arresiak zirela. Nik uste dut ere nolalako harremana izan entzela, ez? Baina, bueno, horixe da. Eta gauza bat, Jaun Donesaturdi da, gero Aita Moretek bere liburu famatu horretan, bino gero 17. mendean idatzi zuena. San Saturnin hori Iruñeko euskaldunek euskaraz Jaun Done Saturdi erraten diote. Kurioso da, Jaun Done Jakue erraten du hemen, Jauna Done Jakue, eta meripiko honek, eta gero hemen Jaun Done Saturdi ere, bai, kurioso da ez. Bai, hori Peio Montenok erakutsi du 15. menderako oksitano hauek euskal deiturak zituztela, ezkonduak zeudela, hemengo jendearekin nahastu zirela. Beraz, jendean nahasten baldin bada, hizkuntzak ere nahasten dira. Eta pentsatu behar dugu, Oksitaniera, momentu batetik aurrera, idatzirako hizkuntza bilakatu zela. Bai? Testu administratibotako hizkuntza. Alegia, pentsatzeko, arrazoi franko ditugu, pentsatzeko etzela sekula oso hizkuntza zabaldua izan. Alegia, azkar xamar euskaldundu zirela eta nahastu zirela, hauek, eta azkar xamar gelditu zela Oksitaniera, esan bezala, izkribuetarako bakarrik. Vale. Beraz, hiriburukoak, hau da, Nabarreriakook, eta gero Donesaturdikook, zu Donesaturdikoa zara, ez da? Ez, barkatu, zu San Nikolasekoa zara. Bai. Jesus, zu Nabarreriakoa ere, ez? Bueno, jarautan jaiotakoa. Orduan ez, orduan Donesaturdikoa, bai. Bueno, bronkak izanen ziren haien artean, gure artean dauden bezala, nabarmena da, ez? Vale, Oksitania eraz mintzo zirenak ere, haiek euskara ikasi zuten, eta ematen du, ona etortzen ziren guztien, nik ez egiz euskarak ze indarra zeukan, zetozen guztiak euskalduntzeko. Oraingoz behintzat, 13. mendera arte, ja hor daukagu aurreko zergatiaren erantzun batez, indar bat eduki behartzun, etzan idazten zen hizkuntza, ez? Garai honetan, igual -1 mendean bai, baina gerora 10 mendetan ezer gutxi. Berriz ere rol banaketa hori. Idatzirako, administraziorako hizkuntza bat. Kalerako
beste bat, eta hemen bizi behar baldin bazuten, hemengoa ikasi behar kalean aritzeko, ez? Baina bertzea hainbat lekutan ez bezala, hemen irauten duena da euskara. Eta ez, maila takoa ez. Bueno, aurrera goaz. 15. mendean, 15. mendeari buruz zerbait aipatu nahi baldin duzu, aipatu, baina 15ean beste referentzia behar dut, ez? Matxin de Salva eta hauen eskuizkribua, eta nahi batez ere gustatzen zait azkeneko esaldi hori, et alegra zaitez ongi, emailetan batzutan jartzen dut, ja. Bai, gogoratzagatik, eta alegra zaitez ongi, hala. Ongi izan beharrean, hori ere ez, ezta? Hori oso ezaguna da, eta Matxin de Salvak eta beste elkarri bidalitako. Azaldu ezagun pixka bat, ezaguten ez duten entzat, badazpada. Bueno, hauek Nafarroako erresumako 2 goi kargu ziren, bai? Nafarro garaikoa bat, Nafarro bertzea? Ez dakit sortzez Nafarra zen, baina han ari zen lanean. Eta, bueno, kontua da orduan Donibane Garazin arresiak eraiki behar izan zituztela, eta garaziar gaixoek, pagatu behar izan zituztela arresi horiek, ez? Eta, bueno, erregeak hoien trukean edo, salbuetsi zituen, ez? Zerga bat kendu intzien, eta, bueno, zerga kobratzera zioa zela, bat, etzen oroitzen, zenbatekoa zen garaztarrek zuten deskontua. Eta idatziz galetzen dio. Esai dazu mesedez, zenbateko deskontu aplikatu behar zaien garaztarrek. Hori euskaraz ala erromantzez? Ez, hori gauza kuriosoa da, hain zuzen ere, pentsatzekoa delako, zeretarako, kontu administratiboetarako, kasu honetan erromantzen Nafarra erabiliko zutela, erromantzen Nafarrez idatzia dago, eta, bueno, ohiko kontuetarako euskara, baina hemen, batez ere bigarren gutunean alderantziz pasatzen da. Bai? Erantzunean, esaten die, bat dator erre bat itzera, ez dakiz zenbat, alegia, kontu administratiboak euskaraz erantzuten dizkio. Beste behin, aztarna bat, administrazioan ere euskara erabiltzen zela, bazela hizkera administratibo bat, nahiz eta idatziz etzen paratzen. Osea, orain ikastoletan bezala, ez? Azterketa euskaraz eta errekreoan gazteleraz. Bai, hauek seguraski euskaraz hariko ziren errekreoan ere, baina kontu administratiboetarako ere euskara erabiltzen dute. Erantzuna euskaraz dago. Eta uste hori importante dela beti lotzen dugulako administrazioa idatziarekin, ez? Eta erdi aroan oraindik ez da horrela. Ohitura zuten olako gauzez euskaraz aritzeko. Bai, gero 15. mendearen bukaeran etorri zen Alemaniako gizon bat Iruñera, noble bat, eta gauzaren bat edo bertze egin zitzaion deigarri, eta horietako bat izan zen hizkuntza, eta aipatzen du euskara, eta horrek ere hizteitxo bat, edo hizteitxo bat ekarri zuen, edo esalditxo batzuk, ez da? Orduan hori 15. mendearen bukaeran, ez da hori da. Bueno, denbora aski izan behar dugu, azkeneko parterako, pentsatzen nuen ez, baina izan behar dugu. Bueno, ja inguru maria honetan gaude bukatzen lehenengo zati hau, edo ibilbide honen lehenengo zatia bukatzen ari gara. Eta 16. mendean, gauza mugarri historiko importante bat gertatzen da, 1512ko konkista. Eta, iruditu zait, adierazgarri izan daitekela, Peio Monteanok berak erabili duen metafora, ez? Nafarroako izeberga. Hau da, euskarari dagokionez, zer den ikusten dena dokumentuetan, eta benetan zer zen, ez? Oso metafora adierazgarria, pixka bat gai honi buruz, eta 16. mendea eta euskarari buruzko zuen. Bai, jendea, hemen agiriak eta idatzita daudela, jendea mintzua etzen hizkuntza batean, irakarrek ere bere garaian olako gogoeta bat egin zuen. Uste dut 16. mendea eta 17. mendea oso lotuta daudela. Lekukotasunez beterik, Iruñari dagokionez, euskarak sekulako indarra zuen, baita karrikan ere, ikaragarria da, eta 16. mendean, baina 17. mendean ere, 17. mendearen erdialdean edo, eta Iruñeko parrokietako apezek emandako datuen arabera, 1640, 1650 urte horietan, Jimeno Juriok eta bilduak ditu, konfesioa egitean, 10-tik 8 bana beste euskaraz eskatzen zuten Iruñean. 17. Bai, 1650 eta 16. azken urteotan baziren datu eta lekukotasun asko,
baina azken 15 urte honetan Nafarroako artxiboan agertu direnak izugarriak dira. Zorionez, azkenean dokumentazioa izaten hasi gara, ez? Balizko kontu ez aritu beharren, azkenean paperak agertzen ari dira, ez? Berriz ere prestigioaren kontua. 16. mendean oraindik, hizkuntza idatzia berdin prestigiozko hizkuntza ekuazio hori ez da erabatekoa. Oraindik ere, hizkuntza batek prestigioa izan dezake, nahiz eta hizkuntza idatzia ez izan. 16. mendean hasiko da, badakizuen bezala, estatu hizkuntzen kontua zabaltzen, idatzizkoa bultzatzen, hizkuntzaren estandarizazio prozesu hori, reformaren eragina. ordutik aurrera, ez da, estatu bat hizkuntza bat ekuazio hori orduan hasiko da, baina orduan, 16. mendean, euskara oraindik prestigiozko hizkuntza da Iruñean. Hau da, ohiko jendeak ibiltzen zuen hizkuntza jakina, baina kontuan izan behar dugu, Euskal Herriko hiri bakarra Iruña dela. Bilbotar gaixoak, baina hala da. Bai? Orduan, hemen dugu apezpikua, hemen dugu erregean, ez da, bidaiatzea maite zuen, oraingoak bezala. Hemen ditugu, hiri bakarra hau da. Bai? Demografikoki ere bai. Hori, demografikoki ere bai, zenbait jende etortzen zen, beraz, hemen badugu administrazio bat, baditugu eskribau batzuk, badugu administrazio bat, egin baten euskaraz funtzionatzen duena. Bai? Eta, seguraski, Iruñan egiten zen aldaera eta euskara hori zen aldaera cool eta modernoa. Hori zen hiria, hori zen eredua. Gara horrekin ere bai. Bai, eta jakizu askotan galetu izan diaten ere nolakoa zen Iruñeko euskaraz da, erredingoa nolakoa zen aurrekoan pixkat horretan ibili, eta Iruñekoa nola zen. Aizu, euskalo, nolakoa da Parisko frantsesa, nolakoa da Madrilgo gaztelania. Badute eredu idealizatu bat, baina ni Madrildik heldu naiz gaur, eta ez dakizten bat gaztelania diferente entzun ditudan bi ordutan. Bai? Hemen ere bai, jendea joanten zen, etortzen zen, eta seguraski hemengo, jetset txiki horrek ibiltzen zuen aldaera, administratiboa askotan, prozesuetan tartek agertzen zaigun hori eredugarria zen, iruindarrentzat, iruñera etortzen zirenentzat, eta Iruña inguruan bizi zen jendearendako ere bai. Alegia, Iruñeko euskarak bazuen prestigioa orduan. Aipa dezagun gai honi barkatu. Ez, batzuetan erraten da, Iruñerriko euskara nolako, hiriburua alako, baina behar bada, hiriburuko euskara nolako, Iruñerri ere alako. Nik uste dutenen, hango eta hemengo hizkerak eta moldeak, eta hemen batasun bezalako bat edo erabiliko zela zenbait arlotan. Hori da, zuk aipatu dituzu administrazioan, batzuetan eskriba hauek, erraten duzu, bino horrela, aditz trinko hauek erabiliko zituzten, kaleteko euskaldunek, aditz trinko hori ikusten duzu orain, eta badirudi axularre bakarrik erabiltzen zituela, ez da? Bai, ohar txiki bat, ez dakit badakizuen, baina batez ere Fernando Mayorak eta Pello Monteanok aurkitu dituzte Nafarroako justizia auzibideetan, prozesuetan, halako euskarazko pasartetxo franko. Alegia, prozesu hori guztia gaztelaniaz idatzita dago, baina lekuko batzuek deklaratzen zuten, euskaraz deklaratzen zuten, beste hizkuntzarik ez zekitenean, eta eskriba hauek oso tarteka, zatitxo batzuk edo, bere hortan uzten zituzten eta euskaraz uzten zituzten. Ez dakit oso ongi zergatik, horari naiz horri bueltak ematen. Horra aipatu behar da, berriz ere, Nafarroako erresumat. Igual juridikoki zehatzagoak zirelako. Baina ez dakit, ez beti, saiatu naiz bideo hori jorratzen, baina ez da oso emankorra izan zoritxarrez. Ez kontua da, Nafarroako erresumak justizia sistema propio izan zuela, dakizuen bezala, 19. mendera arte, eta zorionez, edo zoritxarrez, epaileak hemengoak ziren, hemen egoten ziren, edo kanpotik heldu baldin baziren, hemen epaitzen ziren Nafarroako gauzak, eta ez Valladoliden. Bai, hori esate baterako Bizkaian eta Gipuzkoan gertatzen zena. Eta hemen, debekatua zuten itzultzaileak erabiltzea. Eski hauek euskara jakin behar zuten eta gainera Iruñan bizi behar zuten derrigorrez. Beraz, batzuk euskaldun du zirela ere badakigu 16. mende hontan, eta sortuko zuten beraz aldaera, estandar bat. Askotan esan izan da, prozesu horietan ageri den euskara, ez ote den, baztango prozesua baldin bada, orduko baztango euskara, edo goñibarkoa baldin bada, goñibarko euskara, eta nik susma dut ez. Kontuan izan hauek ez zirela dialektologoak, beraien helburua ez zela dena hitzez hitzi jasotzean, ez eta baietz zioten beraiek, eta nik susma dut ez zutela jasotzen lekuko gaixoek batzutan adin txikiko umeak izaten ziren eta hitzez hitz esaten zutena, baizik eta gero Iruñan irakurtzeko zirela testigantza horiek, eta beraz hemen ulertzeko moduko euskara batera ekarri zituztela pasartetxo hauek, eta susmoa dut bazegoela horrelako koine moduko bat olako pasarteetan agertzen zaiguna. Eta gero euskaraz dauden pasarte horietan edo hitzetan sekulako aberastasuna dute irainek, euskal irainek.
eta izugarria da. Gerora asko pobretu dena, ez? Bai, bino, garai hartan izugarria da. Bai, Nafarroa osoan, Iruñean ere bereziki, ez da? Eta orain badago esate baterako Nafarroa Artxiboan kripta polite horretan, garai hartako irainei buruzko erakusketa bat, Nafarroako Gobernuko Kultura Departamentuak apailatua, eta euskarari utzi diote tartetxo bat, baina euskarazko irainek hori baina askoz ere gehiago merezi dute. Egin daiteke erakusketa oso bat inguruan eta hemen agertu diren euskal irainak horra eramanez, benetan, Amerik piko etorri zait berriro burura, eta zuk erakatsi zenidan garai hartako irain bat zela hain zuzen ere, erromes, ez? Erromesa gauza txarra balitz bezala. Bueno. Bai, ofiziorik gabeko jendea, beti arat eta ona. Erromes. Hori zer da, ez da? Eta gero, ardoarekin lotutako gauzak, ez da, ardan sopa matela dio batek besteari, ez da? Alegia, axarikumea apezen seme alaba, ez da? Gero oso modan zegoen adaburu, Nola? Adaburu, kornudo esateko, erroi ere, andorra eta alako hitzak hemen karriketan erabiltzen zituzten haunitz, bai. Bueno, hemen gaude ja. Zaut, konkista hasi da, Nafarroa garaian ja, ez dago egitura juridiko politiko soberan horik behintzat lehenago zegoen moduan, naiz eta erresumak eutxiko dion bere izenari, ia 19. mendera arte, izenari behintzat, baina, ikusten ari gara ere hizkuntzen aldetik dauden aldeak, ezta? Eta gaur egunera arte ja gaude konkistatik ona, ez? Eta, ilunago dagoen hori lirateke elebidunak edo, Eta besteak elebakarrak, euskaldun elebakarrak, elebidunak eta espainieradun elebakarrak. Eta lehena 17. mendea aipatu duzu, eta hemen dugu beste erreferente interesgarri bat, ez? Joan Beriain, eta Uterga ez dago hain urruti, ez? Lizoain bezain bertze edo. Tunelik gabe ere. Hori da. Tunelik gabe igual, pixkat urrutiago. Hau oso ezaguna da, gainera, bi liburutxo hauek atera ziren San Lorenzo Elizaren atzeko karrikan, orduan erdaraz erraten zioten kutxilleria, berbada euskaraz ere izanen zuen ez dakigu, baina horko inprenta txiki batetik atera ziren honek idatzitako bi liburutxo eta horietako baten sarreran, bere arrazoia zergatik egiten zuen eta hor aipatzen duena, ez da berak Iruñeko euskara edo erabiltzen duena zergatik. Nafarroan mintzo den eremuko euskararik ulergarriena eta zabalduena delakoz. Berriz ere hizkuntza euskara eta hiria. Ez azken baserria edo azken borda baizik eta hizkuntza eta hiria. Hori betiani jaso izan dena eta jendeak buruan duena euskara da baserritarren bordarien eta hizkuntza bat bino hiriko hizkuntza nola, mesedez, ez? Bai, hau Europa osoan hizkuntzen dako iraultza garaia da. Esan bezala orduan hasiko dira estatu bat hizkuntza bat kontu horrekin, inprenta ere zabalduko da, eta gerra hori ez, hizkuntza izanen den estatuaren hizkuntza zein inprentara ekarriko dena, eta zorionerako euskara ere hizkuntza europarra da. Eta beraz, zerbait ere harrapatu zuen molde berri horretatik, ekarri zen moldezko letretara, ez da, Etxeparek orduan idatzi zuen 1545 lehenbiziko euskal liburua, Bidenabar poesia liburu bat, eta ekizuen bezala poesia liburuak gutxi saltzen dira, ez dakiz zergatik aukeratu zuen genero hori, baina hala da. Eta orduan, euskarak ere jaso zuen, zurrunbilo horretan ere izan zuen bere tartea nire ustez onerako. Lehen, 17. mendean lehen hortxe geunden eta bai ari gisa botan nahi nizuela Josea Zurmendik aipatu zu momentu batean, ze askotan esaten da, bai, baina gorteak, Nafarroako Erresumako gorteak ez zuen euskarera biltzen bere zeatan, bere normalean, 16. mendera arte hain zuzen ere, erabiltzen dira idazten diren hizkuntzak, normalean erromantzetik datozena, latinetik erromantzera torrela, eta hain zuzen ere 16. mendean, Albreteko Joanak eskatzen dio Joanes Leizarragari euskaratzi dezala. Hain zuzen ere, gainontzeko lekutan egin ohi duten bezala, batez ere protestantismoak eragindako eremutan, ezta? Izugarri proiektu politiko eta linguistiko potentea da hori, izugarria. Izugarria, pentsatazue, idatziz apenas erabili den hizkuntza bat, idatziz paratu beharra, inprentara ekarri beharra, hitzak non moztu, nola idatzi, latinetiko, erdaratiko alfabetoa
euskarari aplikatu, zer eta Biblia jainkoaren hitza itzultzeko. Bai? Alegia, orduan egon ziteken itzulpenik zailena. Koma bat aldatzen baldin bazuren jainkoaren hitza aldatzen ari zinen. Bai? Orduan oso proiektu linguistiko eta politiko Erabaki importantea politiko izan zen bat da. Hori. Eta bitartean, 17. mendean ja, orduan, elebidunak aipatu baitituzu, orduan hasiko da ordezkapena ere administrazioan. 16. mendean oraindik epaitegietako langileak, epaileak berak nafarrak dira. Beraz, euskaldunak, segurazki. Orduan hasiko dira gaztelatik kargoiek hartzen. Orduan dator ordezkapen linguistikoa ere ahozkoan administrazioan Iruñean. Dena den, Beriainen liburuari buruz, claro, erraten duzu, honek bere liburua idatzi, plazaratu zuen, baina zabalduko ote zen. Eta azken urteotan ere, agertu dira giriak, ezta? Iruñeko apezpikuak edo apezpikutzak agindua ematen die erdialdeko apezatzuei, atera da liburu hau, erabili zuen fedegunekin, zuen eliztiarrekin, erabili liburu hau. Olako agindua jaso zuten, bi urrungo apezak, artedarretakoak, etxauekoak, bezkizkoak, eta horrela, hoiek aurkitu direnez, behar bada gehiago ere izanen ziren, ezta? Erabilia zuzen ere Joan Beriainen liburutxo hau, zuen kristau ikasbidean. Lehen, orain gogoratu naizelako, eta orain pena dut jarriz izena diapositiba batean, nola zen Murelu Ilkonde, Murelu Frutun. Bai. Azalduko duzu mesedez aurkitutako, ez da sabai batean aurkiztutako garai 15. mendeko, 15. mendeko... 15. mendekoak dira. 15. mendeko toponimoak, ez? Mikrotoponimoak. Bai, orduko agiri bat da, eta, kontua da... Arago ibaiaren ertzean gaude. Arago ibaiaren. Aski hegoaldean. Hor, kontua da gaur egun gaztelaniaz erabiltzen diren leku izen franko, orduan euskaraz idatzirik ageritzezkigula. Eta beraz horrek erakusten du nola eskriba hauek ere itzuli zituzten, administrazioak ere intzuen itzulpen lan hori. Momentu batetik aurrera euskarazkoak ziren toponimoak eremu hortan behintzat, itzuli egin zituzten eskriba hauek, bai? Eta claro, orduko toponimia llegatzen zaigu beti eskriba hauen galbaetik pasatuta, eta ematen du hor eskua franko sartu zutela. Gainera, toponimo horiek erakusten dute horko geografia, hor ez da goianik agertzen. Hartzen da, baratze, erreka, erregu, area, legar, eta alako hitzak agertzen dira, ez da? Oso deskriptiboa da. Deskriptiboa, eta gainera oso garbiak dira. Oso garbiak, baratze altzinea. Ez da, hor ez dago zalantzarik. Bagoaz eitzina, hemen, ez da hemen eda eitzinagoa aipatu, Iruñeko euskara horren marka batzuk identifikatu ote daitezken, ez? Horoitzen naiz, ikastolatik ateratzen ginen batzuk esaten genuen, Iruñeko euskara, esan beharrean erran entzen, orduan hemendik eitzina, erranen dut. Zu hor, aitzindari bilizinen ikuste dut, Iruñeko belaunaldi batean behintzat, ez? Ze puntura hartio, ala da, ez? Iruñan, etzan esan erraten baizik eta erran, hola da? Ni oso destroierra izan ez, olako gauzekin. Iruñeko udalak atera zuen Iruñeko historiari buruzko liburu mardul bat, duela urte zenbait, eta hor kapitulutxu bat idatzi genuen, ez zuzen ere, Iruñeko euskarari buruz ez, orduan Iñaki Azkona oraindik erretiratu gabe zegoen, eta arek esan zigun, idatziko alduzu Iruñeko euskara nolakoa zen kapitulo bat. Kapituloen izenburua zen zer ez dakigun Iruñeko euskarari buruz. Parentesi hartan paratu nuen ez hori. Lehenbiziko galdera, noiz? Erran Iruñeko euskara zen, 18. mendean bai. Irulegiko euskuaren garaian, ez, alegia, berpiztu beharote dugun Beriainen 16. mendeko euskara, ez dakit, hemen hasiko bagina denok 16. mendeko gaztelaniaz, arraro xamar, ez da. Ulertu behar dugu, zera ailegatu zaigun, oso testu, batzutan generoak ahaztu iten zaizkigu, hau testu erligioso bat da, eta hemen birau gutxi eta irain gutxi aurkituko ditugu orduan. Kolore apur bat eman diezaiokegu Iruñeko euskarari, nire ustez, beti ere euskara batuaren barnean, baina ulertu behar dugu hizkera bat sortzen dela eta ezaugarri batzuk sortzen direla hizkuntz komunitate horrek harremana duenean. Orduan, ezaugarri bat agertzen baldin bada Iruñerrian, horrek esan nahi du Iruñerriko jendea harremanetan dagoela. Bata bestearekin. Harremanak aldatzen diren momentuan, hizkuntza bera ere aldatzen da. Hor batzutan, hori ahaztu egiten dugu. Nire ustez, arriskutsua da, hizkuntza eta hiztuna. Bere iztea, alegia, eta barkatu ez. Normala den bezala, Iruñeko jendearen euskara eta Bilboko jendearen euskara gertuago daude orain, normala.
harremanak handiago ditugulako, komunikabideen bidez, bilbotarrekin euskaraz egiten dugulako, segurazki 19. mendeko Iruñerrikoek euskara etxerako soilik zutenean, eta Bilbora joan erralin bazuten, segurazki erdarra joko zuten, kiskun-kaskun bezala. Horren lertu behar dugu hizkuntzen bilakaeraren parte ere badela. Eta, bueno, orain Iruñen esaten dugu. Orain euskara, bueno, erdialdeko moldera hurbiltzen ari da. Bai, ezinbestean, hor dago indar demolinguistikoa, eta nik uste dut bilakabide naturala dela. Bueno, iztunon erabakiak dira, zentzu batean, bertzean, esan nahi dut, nork aurpegira diezaioke erronkariar bati edo zaraitzuar bati berreskuratu nahi izatea, bere birraitatxik izaten zuen fonema hura edo, ez, derra, egunen Bai, batean hor erabiltzea. arazoa da, erronkari barko euskara oso berezia dela. 19. mendean, gogoan izan, erronkari barko euskara 16. mendean olakoa zen ez dakigu. Eta ezaugarri linguistiko asko goratu dialektalizazio hori, zatikatze hori, ordutik aurrera etorriko da. Iruñak galduko du foko irradiatzaile izateko indar hori, erresuma zenekoa, eta horren hasiko da euskara zatikatzen, zergatik, erabilera eremuak galtzen ari den neurrian. Eta hor, eredu. bai, nik durarik ez dut, hiria zen. Bai? Ezaugarri linguistikoak sortzen dira jende moderno dagoen lekutan. Iruña jende modernoa. Bai, jende boteretsua, jende mugitua, bidaiatzen duena, hor sortzen dira munduko hizkuntza guztietan berrikuntzak gero zabaldu egiten direnak ara eta ona, bai? Eta erronkari bar, azkenean han gelditu zen, eta ezagutzen duguna erronkari barko euskarari buruz batez ere 19. mendeko euskara da, bai? Esate baterako, ezaugarri famatu bat erronkari barren, ez da kaur, kori eta kura, olarekorik ez dugu 17. mendeko testuetan esate baterako. Bai, orduan, erronkari barko euskara berpizten baldin badugu, noizkoa. 17. mendeko berpiztu nahi baldin badugu, ez dugu... Nafarroako resuma bezala, zein berpiztuko dugu, ez? 10. mendekoa. Ez, pixkat, 19. mendearen hasiera, joanen naiz 19. mendearen hasierara, Lizarraga Elkanokoak, ez dakit, milaka orrialde idatzi zituen euskaraz, ikasi zuen jesuiten ikastetxean, konpainian, hemen Iruñean, eta behar bada harremana izanen zuen Sebastian Mendiburu predikari euskaldun handiarekin, baina testu erligiosoak binoltarteka aipatzen ditu gauza batzuk. Eta aipatzen du San Ferminai buruz, gero kontatuko dizut. Behar bada badakizu. Ez da bestea esaten du, mozkortu hitza. Begira, gaur egun nola erabiltzen den ze esan nahi ematen zaion mozkortu hitzari. Mozkortu, guretzat berak euskaraz esaten du da, zuaitzari goiko aldea kentzea, mozkortu adaburua kentzea. Eta orain, erabiltzen da edaten duenari esateko. Eta erraten du, berak gogoeta egiten du. Ez dago gaizki pentsatua. Edaten duenak azken finean burua goiko aldea galtzen baitu. Galdera da. Ordu arte, toki askotan, mozkortu edaten zuenari orditu erraten zen. Nundik nora zabaldu zen mozkortua dira berri horrekin? Edo nundik sortu zen hemendik, Iruñerritik, beste toki batzutara, edo kanpotik etorriko zen esanai hori. Hora harremanak bat zituen, euskararen barneko harremanak, jendearen arteko harremanak. Bai, eta ezaugarri linguistikoiek ez ziren soilik hau transmititzen, esan bezala hauri bat zen, eta 19. mendeko apezoiek mendiburu irakurtzen zuten. Ezagutzen zituzten Gipuzkoako testu berriak, alegia, ez dugu pentsatu behar zildotzen, hemen, Iruñerrian, euskara bakarra erabiltzen zutenik. Alegia, ahozkorako, etxerako bat izanen zuten, predikuetan mezan entzuten zutena bestelakoa zen, eta hori ditzen zaio erregistroak izatea, hizkuntza guztiak dituztenak. Zer da kontua batez ere 19. mendetik aurrera, euskarak erabilera eremuak galtzarekin batera, euskara etxerako gelitu zera Iruñerrian. Eta ezagutuko duzu segurazki ailegatuko gara hortara, baina Bonaparteren mapa famatua 19. mendekoa, ezta? Euskarak elkarte guztiek daukate bintzat komunean paratuta, ezagutzen duz, ezta? Gero eta gutxiago uste dut, Bai, bueno. Gero eta gutxiago. Akaso, bai, nire ustez, hori euskararentzako garei soziolinguistikorik okerrena izan zen. Euskaldun elebakar franko, baina euskara sekula baino zatikatuago. Zergatik, erabilera eremu gero eta gutxiago zituelako. Etxerako bakarrik. Orduan zatikatzen da hizkuntza bat. Iruñak galtzen du, berrikuntza horiek edatzeko, zabaltzeko itura, eta euskara zatikatzen da, 200 urtetan ikaragarri, azken 200 urtetan ikaragarri. Bai? Erregistroak galtzen ditu. Bat eta bakarrak gelditzen zaio, etxerakoa. Orain, edo azkena aspaldi honetan, Iruñean euskara desagertu, edo ia desagertu zenetik,
Erregistroak dira, falta zaizkigunak, ez? Gazteen erregistroak. Eta hori ikusten da hemen ere. Alegia, 16. mendeko Albreteko Joanaren proiektu linguistiko interesgarri horretatik, Bonapartek 19. mendean bildu zituen testuetara alde ikaragarria dago. Hor, euskara batu xamarra erabiltzeko borondatea dago, hausnarketa bat, jende gehienari ailegatzeko hizkuntza baten hautaketa, eta testuak gerota, esan bezala dialektalizatuago ageri dira, publiko txikiagoarendako, hemen oraindik badugu Iruñeko euskararen prestigio hori 19. mendeko testuetan ez zaigu ageri, erredingo prediku horiek erredinerako egin zituzten, hango bi apezek, eta hausnarketa hondirik egin gabe. Eta hori soziolinguistikoki kaltegarria da hizkuntza batentzako. Ez dakiz hemendetan gauden. Hemezortzi hemeretzi. Hemeretzi, bai. 18. mendearen bukaeran, etorri zen Pauen bazen Nafarroako parlamenta, horrela erraten zioten, eta parlamentuko idazkari jauna, Frantziako iraultza baino lehen, etorri zen Iruñera egonaldi bat egitera, eta frantses ez bildu zituen hemen ikusitakoak edo bizi izandakoak, eta errantzuen 18. mendearen bukaeran, batzuek lehenago erraten baitzuten ja 18. mendean etzela euskararik Iruña errantzuten. Kaleko jendeak, hiri honek bi izen ditu, bata euskaraz, Iruña, eta kaleko jendeak bi hizkuntzak erabiltzen ditu. Noiz euskaraz, noiz erdaraz, ezta? Hori lekukotasun hori xamarrek eta aspaldian bildu zuten. Hori 18. mendearen bukaeran. Hori, besterik ez. Berpizkundea, 18-19 mendeak, berpizkundea. Diapositibek diote garai hortan jende gehien elebiduna izan zitekela, zuk esan duzun bezala, ez? Ez daki, gero 19. mendearen hasieran, ja, Napoleonen tropa joan ondotik, edo hemendikan usatu ondotik, egia da, esate baterako, Wellingtonen ofizial batek idatzi zuela, ezta? Hemen Iberiar penintxula bagabiltza frantsesen atzetik, eta ja, luzarban, eta, gaztelaniaz edo gure ofizial batzuek badakite. Eta Nafarroako erresuman sartu, eta halako batean, hiztegiak eta guztien kargatu behar izan zituzten, ezta? Hori da, hiztegiak euskara inglesa, guztiz, ez uste handia izan zelakoz. Gero, 19. mende horretan, ez da Iruñekoa, da Gareskoa 1820. Hori ere, duela azken urteotan agertu da. Irakaskuntza Garesko maisu nagusiari agindua eman zitzaion. Tarrantzioten, aurrek edo aurre askok oraindik ere euskaraz hitz egiten baitute karrikan, ez ezik eskolan ere, zure eginkizuna izanen da hori galeraztea eragoztia. Garesen 1820 urtean. Orduan, nik uste dut, 19. mendeko lehenbiziko hamarkada horietan, elebidunak zirenak. 18. mendean, nik uste dut elebitasuna izugarri zabalduko zela, Iruñan batez ere. Eta gero, Iruñen inguruko datuak baditugu, Antsoainen uste du, lehenago begiratu, 1825, apez Euskalduna hiltzen bidali zuten erdaldun bat. Eta arrantzuten haizu, hemen oraindikan jende franko ez da ongi moldatzen gaztelaniaz, Euskalduna behar dugu, ez? Baina gero urteak aurrera joan ziren, eta lehenbiziko karlistaldiare izan zen, mende horretan gerra asko, mugimendu handiak, eta gero, 40-50 urteren buruan, gauzak errotik aldatu ziren. Hor, kontu berezi bat, epatu dugu hau, joan etorriak bazirela Franko hemen Iruñan, nola ez, orduan, berezi behar dugu pixkat Iruña herria zer den, herri horien errealitate linguistikoa zeintzen, jende hori, tortzen zen Iruñera saltzera, itzultzen zen herrira, beraz, Iruñera ere ekartzen zuten euskara inguruan ere. Agian kaskoa bera erraldunagoa zenean ere, ekartzen zuten, eta seguraski, hemengo batzuek gogoratuko duzue, nola, nik ez dut ezagutu hori, baina duela, 40 urte, asteburutan somatzen zen herritako euskaldunak etortzen zirela, eta San Nikolasen tabernetan euskara hitzen zen. Hori niri amak kontatua, ez? Orduan ari ziren pixkat euskara zertzen deskubritzen, ez? Eta, asteburutan herritako jendea etortzen zen, eta hitzen zuten euskara, Iruñeko karriketan. Eta horiek ere, Iruñean ari ziren. Eta beste kontu kurioso bat Iruñera ere ekarrezak eguna, hori Irunberriko adibide bada. Hango euskarari buruzko lan bat egin nuenean, euskara 18. mendean desagertuko zen seguraski, baino ez zen benetan erabat desagertu, 20. mendea ongi sartu arte. Zergatik,
han, grabaketa bat egin emakume bati, erdaldun bati, eta berak, erabat euskararen kontrakoa zen, ikastolaren kontrakoa, eta nik bekin nuen zentzu ziren bere motivazioak, ez? Zergatik hori. Eta alaxi jakin nuen, ama espartzakoa zuela, zaraitzukoa zuela, eta etorri zela oso gazte Irunberrira, ezkondu zen, iaia gaztelena jakin gabe. Emakume hori bizi da oraindik bide nabar, ama ez. Eta nola, oso gaizki pasatzen zuen, eta jende hori biltzen zen, korroetan, zaraitzuarrak biltzen ziren euskaraz aritzeko emakume horiek, txartxara aritzeko, pixkat barrenak usteko nola baita, eta berak oso oroitzapen txarra zuen horrena. Eta hori pasatu zen, 20. mendearen lehenbiziko hamarkadan, Gerra Zibila baino lehen, Amona Irunberriarrak esaten zuen, Irunberrin euskara etzela sekula hitz egin, berak ez zuela sekula ditu, eta baziren korrotxo batzuk. Pentsatu behar dugu Iruñen ere alako gauzak egonen zirela. Esan bezala euskaldunak etorri izan direlako eta etortzen direlako oraindik ere irira. Esteban Oganos jaunak, horrek sortu zuen beste batzuekin Euskara Elkargoa, ez da hemen Iruñean, eta sortu zuten Pozo Blanco karrikan eta batzar nagusiak kontuen ganbaran egiten zituzten. Horrek errantzuen behin, eta errantzuen, idatziz eta bera zela Euskalduna, arrazaz eta lehen hezkuntzaz. Lehen hezkuntza, primera educación, ez eskolan. Etxean, bera Iruñan jaiotakoa zen, eza. Zen nahi dut, eta uste dut harindikan ere, batez ere 19. mendean hasieran, jende batzu behintzat, etxean bertan, euskaldunduko zirela, ez da, gurasoen gandik jasota, jakina. Hemen, adituekin egin zen denbora lerro honetan, mugarri nabarmen bat, eskaloi potente bat agertzen da horren 19. mendean, lotuta dago, adituek ipatu zutenez, Moiano legearekin eta eskolarizazio obligatorioarekin, bai? 56koa okerrezpaldi manago, 1856koa, bere eragina izanen zuten gerra karlistek edo denalakoa, baina Iruñan mantendu zen liberalez, eta zu Malakarregi korrika aldegin zuen, beraz, ez dakigu. Eta hor eskaloi hori, dirudienez, horren arabera ere markatu daiteke. Baina, gatozen gurera eta aipatzen ari zineten, Euskaren adiskideak elkartea, pertsonaje Euskararekin erabat lotzen ditugun pertsonajeak, 20. mendea. Bai, mikrofonarekin hobe, bai. Bai, ez, nik uste dut bigarren karlistaldiaren ondotik, Iruñeko pertsona horiek hartu zirela, ez da, hemen galera izugarria dator. Euskara Elkargoa zari zara. Euskara Elkargoa sortu zuten, Euskararen alde zerbait egin nahian, ez da. Eta hor, kanpion eta beste batzuk aritu ziren noski, eta hori izan zen, eta nik uste dut azpimarratu behar dela, ez da. Nik uste dut Euskal Herrian lehendabiziko ekimena izan zela Euskararen aldekoa, serioa eta behar bezalakoa Euskal Herri osoan. Hain zuzen ere, ohartu zirelako, hizkuntza hori eta kultura bati lotutako hizkuntza hori atzera zijoelako. Baina ziztu bizian gainera, gurasoen gandik seme alaben gana. Iruñarrian eta toki zabalagotan gainera. Ez hor, testuinguru politikoare importantea da. Orduan, erromantizismo betean gaude, orduan hasiko dira, hori hizkuntza tarima bezalako gauzak entzuten, orduan jakin behar da, egin baten Euskararen aldeko jarrera horren atzen ere badela, errealitate politiko baten galera, pentsamolde baten galera, eta iaia, 21. mendera arte iraunduena, hainbat ideiatan, ez? Euskara lotua bizimodu tradizionalari, foruei, eta iaia hortik kanpo, ez du lekurik, ez? Eta 20. mendean ere ikusi dugu, ez? Euskararen alde egin diren lerro, egin diren ekintza asko, pixkat hildo ideologiko horretan joan dira 19. mendetik aurrera. Eta horregatik dugu jarrera euskaltzale bat, nezta gero benetan euskara ez zuen zuzenean landu, pixkat euskara lotu dagolako esan bezala nortasunarekin, bai? Eta euskararen galerak berekin dakar, esan bezala nortasuna, egitura politikoa eta dena galtzea, ez? Eta hor badago talde txiki bat benetan euskara goratu nahi izan zuena. Eta horiek gutxi dira, gutxi bino honak. Oso jantziak, ez? Intelektualki oso jantziak. Hori da hor, etzen Iruindarra, bino Lizardi ezagutzen baldin baduzue, ez? 20. mende hasierakoa, berak esaten zuen, ez? Nik hizkuntza larrekoa nahi haunat ere nora nahikoa. Eta hor badago borondate handi bat euskara garatzeko, zabaltzeko, gaurkotzeko, esan bezala, etxeko zoko moko horretatik atera eta zabaltzeko
esparru diferentetan, Larramendik ere abiatu zuen proiektu hori 18. mendean, eta hor uste dut bereizi behar dela apur bat euskaltzaleen artean, euskara bultzatu zutenak, gehiago alderdi, ideologia politiko baten segidan, eta kaso ideologia politiko horren barnean euskara bera ere lantzeko adorea eta indarra hartu zutenak. Nik uste dut Euskara Elkargoak sekulako garrantzia izan zuela, eta 20. mendearen hasierako mugimendu euskaltzaleak Iruñekoak haien oinordekoak direla, ezta. Hegemonikoak ziren erlatoa. Kanpioni egin zioten omenalditxo bat, 80 urte bete zituenean, Txapitelako bere etxean, lehen Euskal Eskolako aurrak joan zitzaizkion batzuk, gainera lehen jaunartzea egin zuten, egun hartan, eta plaka bat oparitu zioten. Kanpionek erraten zuen, hemen bizitza oso ari gara Euskararen alde zerbait egin nahian, eta pentsa nuntzegoen Euskararen mugan igaztean nintzenean, eta nuntzegoen Errepublika garaian, ez? Eta horroiek, Iruñeko horroiek, erraten zuen kanpionek batzuk badoaz, baina besterik ez dator, berririk ez dator. Eta horroiek oparitu zioten plaka bat, batzuk badoaz, baina gu bagatoz, ez da? Horan berak aitortu zuen, berari egindako omenaldi guztien artean, polietenetakoa hori izan zela. Hor, berriz ere uste dut oso adiaz jarria dela argazkia nor ari zen Euskararen alde orduko Iruñean. Hain zuzen ere, orduko jetset politiko eta ekonomikoa zen. Bai? Eta gero Eusko Ikaskuntza sortuko denean 20. mendean, hemen egin zuten, dakizuen bezala biltzarroietako bat, argazkia oso adierazgarria da. Euskal Herriko apezpik guztiak, Iruñeko alkatea, diputazioko presidentea, eta erregea. Bai, Alfonso. Oso euskaltzalea zen? Akaso egoera politikoak behartuta, etorri behar izan zuen, hemen bazalako elite ekonomiko bat, esaten ziona, gu euskaltzaleak gara. Orduan etzekien denbora gutxi gelitzen zitzaiola, ala zen, eta hori nola aldatuko den gero, ez? Gerraz geroztik, Euskararen aldeko mugimenduek, indute, aldatu dira, ez? Uste dut eliteak urrundu direla pixka bat helburuietatik, eta bestelako gizarte batek hartu dela horren aldeko lana. Ez dut irudikatzen Nafarroa inoezen aurkezpena, erregearekin, apezpiko guztiekin, eta... Baina Nafarroa garaiko presidentearekin urtebete batean izan zen. Dena den, Eusko Ikaskuntza sortu zenetik, eginkizunetako bat eta xedetako bat izan zuten Euskara irakaskuntzan sartzea, ez? Eta Iruñeko euskararen adiskideak duela, alkarte hori duela 1 urte sortu zen, pentsamoldea unitzetako jendea sartuta zegoenan, eta asmo hori, xede hori azkenean gauzatu izan zen Errepublikaren etorrerarekin batera, ezta? Eta hor agertzen den izen bat Julia Fernandez Zabaleta eta beste batzuk buru belarri aritu ziren horretan. Eta, 19. mendeari buruzko gauza bat aipatu nahiko nuke, oso garrantzitsua, ezta? Gure Iruñerria eta erdialdea, euskalduna izan zen bitartean, euskarak bazituen bestelako paisaiak eta bestelako koloreak. Eta 19. mendean hori guztia galtzean, jendearen kaskoetan, buruetan sartu da, edo txertatu da ideia bat. Euskara bakarrik, ez dakit mendi, berdetasuna edo kolore berdea nagusi den tokietan. Orduan, hor ja bazterrean uzten ari gara Gari herria. Bazterrean uzten ari gara Olibondo herria. Eta hemendikan belatetik edo Iruñerritik berako paisaia guztiak. Eta iria bera. Lurralde gehiena. Eta hori oraindikan oso zaila da sartzea. Eta makina bat aldiz entzun dugu, bazter idor kiskaldu horiek ez dira Euskal Herria. Hori da eginkizunetako bat, eta hori lantzen ari gara. Ez, nola garia? Garia Euskararen baitan egon da, eta hemengo bazter eta besaja guztiak ere bai, badakigu, lehortzen dira izugarri udan, minalakoa izan da orain, eta dola 200 urte. Eta ezote da hori, hain zuzen ere 19. mende bukaeran, eta 20. mende osoan zehar euskal nazionalismoak egin duen iruditeria horren agerpiderik gailurrena, ez? Zan nahi dut, badirudi Euskal Herriaren, Euskal Herriaren irudi ez dakit, gorena dela, baserri txuri bat, zelai berde batez inguratuta eta mendian beti, ez da? Aipatu duguna, ez, ikuspegi romantiko hori, gero, ideologia politiko zehatz baten, karlismoaren batez ere hildoan, ez hori batakizue, hor kezka da esan bezala batzuek hori dena erdaraz egin zutela.
Aldiz, esan bezala, batzuek hartu zuten horrekin batera euskara lantzeko, zabaltzeko ohitura, eta honet, garai honetan sortuko da kezka bat, aurrekiko kezka, gero igual ikusiko dugu, elkarte hauek kezkatuko dira, hain zuzen ere hortaz, nola, gaztetxoek aurrek ez duten, ja euskaraz egiten. Eta, pixkat, fokoa hoiengan paratuko da. Aurrak euskaldundu behar ditugu, aurrek ikasi behar dute euskaraz, eta horiek handitzen direnean, euskaldunak izango dira. Ni zaharra naiz euskara ikasteko. Uste dute, urteek erakutsi digutela, ulertu behar da hori garaiko pentsamoldearen barnean, jakina, urteek erakutsi digute, esan bezala hizkuntzak ez direla geneetan dugun zerbait, eta hizkuntza traizioa deitzen den gauza bat ere badela, alegia persona bat oso euskalduna izan daitekela sasoi batean, eta gero hizkuntza aldatu, eta gero berriz ere itzuli aurrekora, eta ikusi zen aurren gain ustea euskararen etorkizuna, etzela aski, eta, gaixo agurrak ez da, zeregina. Hor, sari banaketaren batean, zure nik familiak parte hartu zuen. nik dena den uste dut, ni behintzat hoien oinordekoa naizela. Haiek olako lana egin izan ez palute, behar bada, orain, etzen itzaldirik hemen izanen, ez? Tapia Perurena Nabarreriako olerkaria, 36 etorri, eta etzion alabari erran olerkari etzion erakutsi, alabak gure handia jakin zuen bere aita olerkaria izan zela. Ezta? Irigaraitarrek, hor, Paulino Caballero koetxean zuten euskarazko giltzarria gizuzuri zestali zuten. Ezta? Gero saga izan dira. Eta olakoak. Nik uste dut, ni behintzat. Eta erabat eskertua nago, belaunaldi horiek egin zuten lanarekin. Ezta? Eta egia da, irudi bat zabaldu zen Euskal Herriari buruz, baina orain zorionez beste irudi bat zabaltzen ari gara. Edo ni behintzat hori egiten dut, ezta? Julia Fernández Zabaleta, ezta? Dormitaleriakoa 26 urtez eduki zuten zigortua lan egin gabe, ezta? Eta holako zenbat. Eta gero, 36koa gertatu, baina gero gauzak zer diren. 40ko hamarkadaren bukaeran, haiek egindako lanaren txingar guztiak ez ziren itzali. Eta haize gozua etorri zen amandik, baten batek haize mantzuen, auspotu eta su txiki bat piztu zen. Eta diputazioak berak sortu zuen Euskararen Akademia, ezta? Izena horrekin euskaltegitza ez baitzen erabiltzen. Eta bere bidea egiten hasi zen. Eta gero diputazio barnean euskararen aldeko saila, kezka handia zegoelako. Zuen aita ibili zen hortik, ez? Aita ibili zen, jende askoz ere gehiago, ez ziren funtzionarioak, bakoitzak zuen bere lana, aurrekontu bat eman zieten, Nafarroako milaka aurre euskaldun saritu, bertsolari txapelketak antolatu, eta isilean lan egin lehendabiziko ikastola. Diplomak banatzen, ez? Hori da. Bueno. 20. mende horretatik ja 21 batera, nik anekdota bat kontatu nahi dute, tokatu zait, dagokigun lanean eta ahozko memoria biltzen eta horrela, aurkitu genuen 21. mende hasieran 2010an izanen zen. 2009-2010an, txatrean bizi zen oraindik, bizi izan da duela 5-6 urtera arte, emakumezko bat, bere aitak harrapatzen zituen arrainak argan saltzeko Santo Domingoko azokan. Eta elkarrizketan zehar, emakumezkoa batean kontatuzun nola bere amak garbitzen zuen arropa argan ere bai, eta nola eramaten zuten, se ponían el pulute, eta oraindik ere hitzen bat pasatua zen belaunaldi, eta zen purutea, ez? Burutea, hain zuzen ere gero errata, gainean jartzeko, baina 21. mendera arte hitz batzuk behintzat, eta izendegian kale izenak, ez? Karriketako izenak hor ere badaude, ez? Igual, inda txikia danok ezagutzen dugu, eta beste hainbat, baina Mañueta jende honitzek uste du, ez datorrela Mañuetatik, ez? Baina bainuak zeuden tokitik dator, ez? Pixkat, euskararen bizia zenbatenakoa zen jakiteko, berizi behar da zerren toponimiak esaten diguna, eta ondarritzak edo diren horiek, ez burute bezalakoak. Zen toponimoak tokiari errotuta daude. Beraz, horrela ditzen zaio toki horri, eta toki hori Iruñean baldin badago, eusten dio. Ondarritzek aldez bideiatzen dute gaztelenaren bidez. Tarduan, batzutan arriskutsuak dira. Madrilen, seguraski patxaran esaten diote.
Horrek ez du esan nahi, Madrilen euskaraz egin izan denik inoiz. Ados. Adibidea nahiko radikala da, bino ulertzeko, bai, hori pasatzen da, emazteren herrian, lakuntzan ez da, nire amaginarrebak mantalari, gaztelaniaz mandarra ditzen dio, euskalitza, baina euskaraz debantala. Orduan, mandarra gazteleneren bidez ailegatu da lakuntzara. Orduan, bueno, ez baldin baditu ezaugarri linguistiko oso markatuak esateko hau hemengo euskalkia da, batzutan hitzak gaztelenaren bidez ere bidaiatzen dira. Beraz, belaunaldi pasatutako pulutearena izan daiteke bertze modu batean etorria. Ados. Auskalo. Ados. Iritsi gara bukaerara, esan diguten orduan gaude, inork zer galdetu nahi baldin badu, edo zerbait gehitu nahi baldin baduzue, ikastolen mugimenduarena ez dugu aipatu, ez? Baina, bueno, ziur eski hemen gauden hirurok horren kume gara, ez? Uste dut ezinbestean zerbait aipatu behar dugula horri buruz uste dut oso gauzein. Bai, bueno, gerra aurrean izan zen Euskal Eskola, eta 36an bukatu zen, lehendabizi Carlos hirugarrenean, gero Eskolapian ikastetxetara, eta bost bat andereño izan ziren, hori irakasle, eta gero gerra etorri zen, Elizondokoa itxi zuten, Iruñekoa eta Lizarrakoa ere bai. Eta gero saiakera bat izan zen 72an, 73an, baina etzen lortu, baina gero 75an bai. Lortu zen Pozo Blanco karrikan, gero hurrengo ikasturtean San Jose plazan, eta gero hortik, Iruña ere zabaltzen ari baitzen, ikastola honditzen ari baitzen, eta joan zen Donibanera, Donibaneko etxabe batera, eta gero Irrintzi Dorrera ere goiko aldera. Eta gero ikastola horrek bere bidea baturik egin zuen 5 bat urtean, eta gero, hainbat ikastola sortu ziren, ikastola horretatik, Paz Iganda San Fermin, eta gero udal ikastolak ere hasi ziren aldi berean, baina 70ko hamarkadako. Soinu pixkat egiten du kamera honek. Hor, uste dut ezin daitekela bereizi Iruñeko ikastolen mugimendua eta Euskal Herri osoko ikastolen mugimendua, boom kultural hori, Durangoko azoka, AEKA, IKA, uste dut Euskal Herri osoko mugimendua izan zela. Agian hemen nabardura batzuk izan ziren, zuten ere frankismoan oso egoera oso diferentea ez, egin batean diferentea izan zelako Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban eta Nafarroan, ez? Dakizuen bezala haiek provintzia traidorak ziren, gu ez. Eta horri esker esate baterako Euskararen aldeko saila sortu izan zen, oso mugatua eginkizuna eta jakina helburu oso jakinekin, baina egin batean instituzioen berme txiki bat gutxienez izan zen Nafarroan Euskadin erabat ezinezkoa zena. Euskararen aldeko zein nahi mugimendu Euskadin abertzalea zen, beraz traizioa zen, beraz fuera. Eta beraz, hemengo ikastolen sorrerak dudarik gabe Euskal Herri osoko mugimenduaren ondorio dira, baina hemen, diputazioak ematen zituen laguntza txiki batzuk. Egon ziren personaia batzuk ere erregimenari lotuak ziren eta euskaltzaleak izan zirenak, ez? Eta hori hemen egin ziteken. Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban Euskadin ez dut uste edo zailagoa zen behintzat. Bai, nik, diputazioak sortu zuen Euskaren Akademia hori izan zen lehendabiziko euskaltegi publikoa. Hori ala izan zen. Euskal Herri guztian bere bide emankorra egin zuena, ezta? Hemen Iruñan, Kontuen Ganbaran, gero Katedrale Ondoko Magisterio Eskolan, Gurutze plazako institutuetan ere, zatitu zenean, eta gero etorri ziren euskaltegi berriak. Euskaltegiak ere, Juan de Menduz izeneko euskaltegi bat sortu zen 60ko hamarkadan, ezta? Eta gero ja, edo kanpion, eta gero bestelakoak, ezta? Eta ikastolen, hori aipatu dut, Euskararen aldeko sailaren barnean, lan bat egin zen erdi isilean hain zuzen ere, lehendabiziko ikastola hori ahalbidetzeko. Eta hori bai, prentsan gainera, ez ikastola hitzarekin, baina iragarkia jarri zituzten, ezta? Eta Gipuzkoako jendea pixkate harritua, ezta? 73an ez, 73an lehenago ailegatu zen polizia aurrak baino. Baina 75ean aurrera egin zuen, ezta? Eta nik uste dut mugimendu handi xamarra, bazen itzala handiko jende asko, eta hor, eta noski urmenetaren babespean edo, esan beharra dago, ezta, hori bai. Esate baterako oso esanguratsua Euskararen aldeko sailaren sortzea bera, boletinean publikatu zen, eta elebidun. Euskaraz publikatu zen, 56an zen, ozazpian, 6an, zazpian ja. Orduan argitaratu zen, ezta, eta zintzuk izan ziren helburuak eta Nafarroako boletin ofizialean
berri bat euskaraz eta gaztelaniaz agertzea, ba, etzen nolaiko gauza. Diario de Navarrako Nafar hizkuntza noizdanik daukagu. 70 Nahikotxo, ez? 76 zortzi, gero Ez da Príncipe de hunditu, Viana euskal orrialdetan ez da hunditu, aldizkaria, baina- hilabetekaria, eta gainera Príncipe de Viana euskal aldizkariak gauza on asko izan zituen, eta gazte berriei lekua utzi zien. Arnas berri izeneko atalean, eta hor, 60ko belaunaldiko gazte hori guziak hasi ziren idazten. Eta askok ez zuten besterik irakurtzeko. Bai? Euskararen aldeko, Bianako printziak ateratzen zuen Euskararen aldeko gehigarri hori, debalde banatzen zen, etxez etxe, eta hori zen, Euskaraz idatzita llegatzen zen gauza bakarra, Nafarroa ginean, beraz, Euskarari prestigio emateko, ez, Euskara idatz zitekeela eta irakurtz zitekeela erakusteko bide, ez, eta hor, batzutan ahazten ditugu emakumeak, ez, Arturo Kampione aipatu dugu, Amendux bera, baina esaten da, hizkuntz galera ikertu duten ikerlariek, Fishmanek eta hizkuntza traizio hori egiten lehenbizikoak emakumeak izaten direla, normalen emakumeek zama handiagoa daramatelako. Alegia, emakumei eskatu izan zaie ongi mintzatzea, ongi ahoskatzea, eta gizonei, utzi zaizkie, askatasun handiagoa utzi zaie, hizkuntzari modu baten edo bestean eusteko, ez nik lakuntzen hori ikusten dut, gizonek eutsi diote batez ere euskarari, zergatik, gizonek indezetan nahi dutena, emakumei eskatzen zaie ongi ikasi, ongi ahoskatu, ikasi gaztelania. Zama handiagoa izan dute, beraz emakumek hizkuntza berriak ikasten, baina uste dut ezinbesteko dela esatea hizkuntza berreskuratzean ere lehenbizikoak izan zirela beraiek uholde edo olatu berri horretan basartzeko, ez? Eta ezinbestean maistren bidez, ikastolen bidez, beraiek izan zirela gero euskara ikasten eta irakasten lehenbizikoak leku askotan. WhatsApp bat jaso berri dugu, bakarra, jaso duguna, azken bi hamarkadetan ingelesez, asteko ordutegiren artia ikasteko programaren pai programa horrek ze puntura artio, derrigortasun hori, ingelesa sartzearen gehiago, horri buruzko zuen iritzia eskatzen digute edo... Niri ez zait ongi iruditzen, baina iruditzen zait garai batean dereduak sekulako balioa izan zuela gure aurrak euskalduntzeko, baina orain uste dut, etxetik joaten diren aur franko erdalduntzeko biderik eraginkorrena dela. Uste dut hor, hausnarketa irakaskuntzan dabiltzanek, hausnarketa sakon-sakona egin beharko luketela, zer gertatzen ari. Hausnarketa ala ekintza, ze uste dut hausnarketa. Bueno, ez dakit, hausnarrean hor dabiltza, baina hori gertatu da, dena den. Gu edo ni txikian nintzenetik ona, gauzak errotik aldatu dira Iruñean. Hori beti badugu behar bada gauza gaizki, 19. mendearen bukaeren ere pentsatzen zuten euskarak ez zuela 20. mendea zautuko, larreko gizajoak eta erraten zuen euskara 36an bere egunkari ezkut horretan, euskara badaijoakigu, ekarri beharko dugu Ipar Euskal Herritik ona, eta gauza nabarmen eta hobera egin dute orain, kontua da erabilera. Horretan erabilera eragin beharra dago. Bukatzeko? Nik bat natoriakinak Kikek esan duenarekin, baina, gora ipatu nahi nuke, euskarak bilatu beharko dituela 21. mende honetan bere erabilera eremu berriak. Eta uste dut Iruñea nahiko punteroa dela zentzu horretan. Uste dut oso ekimen kultural interesgarriak egiten ari direla euskaraz Iruñean, uste dut garai ona dela euskararen dako Iruñean zentzu horretan. Beti izango dugu beste hizkuntza batzuen gain jartze hori, beti izanen dira tentsio linguistikoak 2001 urtetan hala izan da, eta euskarak jakin beharko du bere eremua bilatzen, eta uste dut oraingo gazteak, ni baino desente gazteagoak direnak, ari direla beraientzako txokotxoak sortzen euskaraz, eta horietan euskara gabe ez zaitezke sartu, beraz. Ukagaitza da nik uste dut Iruñean kulturgintza arloa mintzat euskaldungoak daukan indarra, ezta? Eta behar bada, kanpotik edo denbora gutxi draman batek askotan esaten du, hizkuntzak daukala, benetan daukan presentzia baino gehiago, ez? Euskaldungoak kulturgintzan ekimen haunitz dituelako, eta uste dut hori ukaezina dela. Beraz, eleaniztasuna ezinbestekoa da, uste dut orain proiektua gero eta garbi hau dagoela, gizarte elean hitza izanen dugula,
ezin dugu uarte bat izan munduan pasatzen ari denari bizkar emanez, baina euskarak behar ditu ezinbestekoak zaizkion erabilera eremuak. Alegia gauza batzuk ezinbestean euskaraz egin behar dira, bestela ez direlako naturalak. Pentsalari batzuek diote ere euskarak bere elebakarrak ere behar dituela, eta hori nekez izan ditzakegula jadanik, ez? Elebakarrik gabe hegemonia nekez lor daitekela, baina hori beste kontu bat da, eta nik bukatu nahi nun besterik gabe hausnarketa batekin zuk aipatu duzunaren hildotik, eta norbere legukotza, ez? Egia da ni txikitan, horitzen nintzen burladesera, entrenatzera joaten nintzenean futbola egiteko, bilabesan, tarteka norbait atzean euskaraz egiten zula entzun, eta huelta ematen dute, ja norrote denez, eta ze emozioa. Eta horrein bilabesan entzuten dute euskaratzea, ez du buelta ematen, ez da pentsature, ez? Eta hori, ikustut hori polita dela eta ona dela, adierazgarria, tortikulisaren gatik ere, baina, bueno. Eskerrik asko, ez dakit zerbait gehiago egitu nahi zenun? Ez besterik gabe, euskarak oraindik ere sortzen duela giro bat, hurbiltasun bat ematen dio euskal hiztunari. Kaso ez dugu buelta emango, baino konfiantza giro bat sortzen du euskaldunen artean, eta hori da seguraski euskararen eremua orain hori. Eta dirua errazago ateratzen dugu euskaraz baldin badatozkigu, ezta. Eskerrik asko bioi eta eskerrik asko zuei. Baina ez bukatu behar dugu. Ez dago, gainera, solasaldi hauek ez dira hau egiteko, sentitzen dut, urrengo batean behar bada, WhatsApparen bitartez egin beharreko aferak dira, gero nahi baldin baduzu izlariekin hitz egin, zoragarri. Mila esker guztiei, eta, urrengo bat arte, solasaldi guzti hauek bukatu direlako. Urrengo bat arte.